Eguerdion, Txorin eta Rok, eguerdion, Zigor Iturrieta. Eguerdion, Patrizia Vitali. Eskerrik asko. Hementxe gauz, beste behin, gaur martitzena eta gaur errezeta bat egarri dut, dotoria, Zigor? Denboraldiko aurrena da? Ba, nik uste baiet, ez? Ze egisa da, hementxe beti dauka, beti ibiltzen gara sirikatzen, nik Zigorri, bakaio errezeta asko itxen ditxulako, eta Zigorrek nik aragibola asko itxen ditxudalako. Baina, aurtengo sasoian nik uste ez dutela, Proportzioan, 6 biren kontra irazten dauzu. Mesedes, Zigor, mesedes. Aragi bolak ez. Uste dut, guk egin ditugu bolak denetarikoak. Hori da, arrai bolak. Arraiana, barazkiana, zerealenak, dena. Behar bauzuen, baloia, borobilak egiten, artista, benetan dauka esku bat, jartzen du eskolen perfektuak, beha, esfera milimetriko, bai, jarri. Eta gaurkoan ingo ditut itxaso eta mendia daukat irugiarra eta egaluzea. Berez, egaluze bolak dira, baina, tartian aragi apurtxo bat bebai, aukiko daue. Eta orduan, hau da, nire gaurko, errezeta. Eta zuk bakaio ez dut ikusten, baina? Badakizu olako pekora naiz nik pakorak egingo ditut. Bai, egingo ditu holan, bai, bolantzekoa, baina neko ez dira izaten bolak, berez neko guen genikoak izaten dira, eta azkenean da, barazkiekin da, indian egiten dan, oso espeziatua, barazki gordinak hartu, eta egingo dio olako tempurantzeko nasketa bat egiten zaio, eta horrekin frigitzen dira, eta, ez da, olako jatetxero hauek kebapetan dolakoetan, eta eskaintza egoten da, eta hori bai, zerekusirik ez, guk egingo ditugu honik. Geratu gurekin, gure errezeta hobea data. Egona da, eta lehenabe olaxe izango da, eta errezeta bodakotzut. Bota. Saltza egiteko tipula eta berakatza erregosiko ditugu. Gorritu da duzenean, ardo zurisa gehitu, eta alkola lurruntzen danean, tomate saltza, pikio piperrak, tomate kontzentratua, eta salda gehituko, eta 15 minutuan kosinau, gero birrinduen gau. Egaluzia tipul eta erregosiakin eta berakatz birrinduakin nahasi, robot baten apur bat txikitu, eta robot berian pikio piperrak, berakatza, eta ogia birrinduko, eta nahasketara bota. Arrautzabe tomate saltzakin goporrera bota, eta nahasi. Eskuekin bolakein, irinetik pasa, frikitxu, gorde, eta gero izango da saltza birrinduakin, egaluze bolak kosinau 5 minutuz, eta zerbitzatu. Beraz, lehengo pausua, tipula edo tipuleta erregostia. Saltzakoa, ez? Saltzakoa, eta, bide batez... Eta gero botako diosuna bolei, ez? Hori da. Nik, etxean tenean tipula erregosisa, eta bakarrik tipula danien, edo tipula eta berakatza gustatzen jat, neurria hundixan itxia, segisa da, oinarri bat badala, errezeta pila batentzako, eta holan aukitzen dut, katibotxo baten, edo lako taper baten, eta hori izaten dut, bestela... Nik, azken aldean, aragi bolei batez ere, gordinik botatzen dira tipula, txiki egin da, eta samurtasun pila bat ematen dira, eta gustatzen zein nola geratzen da. Baina, uste dut, aragi bolak edo bolak orokorrean gizakiak 2000 urte baino gehiago damazkila, erromatar garaian egiten ziren, arabiarrak perfekzionatu zituzten, gaina, zemat aldiz aipatzen dugun hemen, zemat errezeta, lehen zirela modu batean, baina gero, Ameriketatik, ekarri zutenean tomatea piperra utza ero, moldatzen gugean, legunean hitz egiten egon ginen, justu hau sobrasa da, ez? Zieran, piperra utzik zera mala, piper beltzarekin iten zirela, baina gero, ekarri zirenean piperrak, piperra utza erabiltzen hasi ziren. Esaten denez, aragi bolak, bolak orokorrean hauek, dira bakarrenetakoak ia ez diren aldatu errezeta. Antzeko osagai berdinak idatzita daude, duela 2000 urteko erramotar garaiko errezetetan, non erabiltzen zen aragi xeatu bat, non erabiltzen zuten baita arrautza ero hori biltzeko, ogi lehorra ero ogia botatzen zioten, eta ero likido bat ura ero esnea izan altzala, ez? Orduan pentsa, ez da... Ze balio eta ze ona dauden errezeta bat funtzionatzen duena eta horren beste urtean espada aldatu, ze bestela beti, gauzak aldatzen joan zaizkio, gehitzen, kentzen ero ez da izar, garaien arabera. Baina honi ez zaio ezer aldatu eta mantentzen dira berdinak. Hori bai, lehen Patrikin esan duela. Hemen inditugun moduan bolak danetarik, mundu mailan daude, zuek imaginatu dezakezuen, zapore, osagai, ezberdinekin egindakoak, eta egiteko modua bebai, Patrik frigitzen ditu irinetik pasata.
nik etxean labean egiten ditut, baina badaude bolak ere egosi egiten direnak, saldanan sartu, egosi, eta ero sopa batean junal direnak, gantzetan konfitatzen direnak. Eta badau, solan guk normalian, edo hemen Euskal Herrixan behintzat, atze ditugu, holan kasolatxotan edo plateretan saltzan. Baina, bueno, badauz, saltza gabe. Pastan hartzen da dienak, arrozakin, bokadioan nolan, ogitarteko baten, sanguix baten sartuta be, hor ikusten die, beraz. Falafela bera, falafela fama horren beste behitu, nik ingo dela Indiako errezeta bat, eta olako jatetxetan, beti falafelak egoten dira, falafelak ere, azkenean, barazki bola batzuk, txitsirioarekin indako bola batzuk dira, eta horre ere, hoxe, forma... Kroketak bola moduan alditxu kontau? Ez. Ez que hor zerbait zehatuten, eman barko dut, kroketetan bexamela, badaude kroketak ere patata purearekin iten direnak, eta horre ere birrinduta doa, ez da txikituta, Patri, ez dakit... Lehioak Ostelaritza eskola da dituko dut, eta duda jarriko diego. Galdetza moduan zuri, arrainak ura eraten dute? Eta fruitu lehor bat igerileku baten sartzen bozu, fruitu lehorra jarraitzen da bizaten? Galderak, ez da? Ostra! Bai, eutzi sofari ondo eseri, sekurba datoz eta hemen topera goaz. Ez dakit zer esan, Galdera filosofikoak, ez da? Bazikoan itxasotik bi arrain gazte eta arraintzar batekin topatu ziren, eta galdetu ziren arraintzarrak, egunon, zen moduz dago gura? Eta beste biak aurrera jarraitu zuten, ostra, zer da gura? Ze beraien dako, egia da, horrek esan edo pixkatez, gaude murgilduta olako egunerokotasunen eta gauza batzuetaz gure inguruataz eskara konturatzen da, gauza batzuk automatikoki egiten ditugu, ez? Galdera sakonekin etorre garen gaur, zukaldaritza saio baten, oso sakonak, Bai, zuek nahi duzuena da, baskaria prestatu, pixkat gure haitu eta erosistatxoa botatzen, siesta botatzen osasuntxua da. Bai, bada. 2 litro ur eratea, ze horretea hori aldatu da, ez, Patri? Urana. Zeinara. Garai batean esatezan, egunero gutxienez 2 litro ur eran behar dira. 6-8 edalontzi ur. Eske horrek asko aldatzen dauza, eskenean gaur egun da, gorputzak eskatzen dutzuna, ez da, egarrixa daukotzunean, edan, basauen lehen, hemen, itzegien izan dugu, horako aplikazio bat mobilekoa, alarma bialtzez dutzuna, edateko danik. Horrela heldu bagara be, aplikazio batek esatia da, ur eran bizu. Bauerako jendiak, igual, ura ez dauelako eraten da, igual, basure gorputzak ez dutzu eskatzen, ez? Orduan? Egia da, umeekin eta jende helduarekin kontu zilibarra, ze ura behar dugu, nahi eta nahi ez, eta hor daude neurri batzuk, ez? Litro terdi, litro 800 gutxi gora bera izango zen egunean hartu behar dugula. Baina kontutan izan, ura ez dela bakarrik edalontzian eraten dugula. Baizik, eta Patrik saltza egiten duenean, saltza hau bustitzen badu, erolan, holan iraten badugu gero, hor likidoa sartuko du, sopa batean likidoa sartuko du, kafearekin, infusioekin, hor likido pila sartzen ari gara, ez? Ordan bakarrik ez dala edalontzitik eraten dugula. Eta ez da berdina, uda izan, negua izan, alturan egon, ez bajua egon, kirola iten ibili, ariketa fisikoa iten, ordan horren arabera, ur gehiago ero gutxiago. Ur edan behar dela, bai, eta bai izaten dute, agian olako aplikazio bat, hola jende, aurre ikuke eskaintzen diegulako. Baina jende heldu bat, igual, ez dakila, Artoz zurixa, bai. Hemen lurruntzen danean, tomatia botako zau. Txakolina ere botalko deniok, ez? Hori da, bai. Nahi izan ezkero, zuen ardo txurixa oso ondo. Konfiantzazkoa edo gustaten atzuena. Eta gero, tomatia gehitxu bihotzaten ez honei. Tomatia be, bota bihotzat, hemen txokoia da kada bat, bakarrik. Baina, hau izango da goporra, enbieduna bolan nahazketa. Orduan, tomateko jara kada bat bai. Eraman bidauen ez? Bai. Hortxe botako zat. Eta, ontxe tomatia. Hau izango da, hemen saltza dukagu, ez? Hori dauka saltza, bai, gero lagungarri bezala. Tomatea, eta gero piperrak ere mendoaz. Hori da, orduan, pikilloak bi jarriko ditugu nahazketan. Hemen txe, 5 pikillo piper bere lurrunda listo egin. Gero hau dana birrindu ingo, Beraz, tipula mosterakoan tabe bai, lasa ibili zaitxese. Eta, zebotako zau gehiago, tomate kontzentratua. Bai. Oso ondo, hemen txe holan tomate potentzia izeteko, eta saldabe bai. Honi nahi izan ezkero, ez den hain pixka bota aldiozue, krematxua guzteko, jogurra ere bota aldiozue, Jogurrakin ere oso ondo, eta azido puntu bat emango lioke.
Eta, oso tipikoa da, pikillo piperroni, gure garaian lehen esne gaina botatzen zitzaien denei. Goxoa ziren, baina pixa astuna egiten da baita. Murina bota diogu eta horrekin krematxu utzi nahi duzuen. Baina hemen ere ikusi duzen moduan, ura bota diogu orduan esan dakoa. Ura, bai, eran behar da, baina asko eratea ere neurri gabea da. Gaur ez da ikusten horren beste, baina onzan sasoi bat, jendeak kaletik ikusten zenuena, dena botillakin, eta botillakin pasioan, botillakin gainean, da ura eran da. Botilla txarra, ze batzuk eramaten da olako, tramankulu bat. Bai. Dena beti bezala neurriak, eta argi dagoela gizakiak bai ura eran behar duela, eta aukeran ura, beste edari freskagarriak, alkoldunak eta horiek neurrien hartu behar dira, baina ura bai nahi eta nahi ez hartu behar dugula. Gero gasarekin nahi duzuen, gas gabe nahi duzuen, baina erantzazue ura, eta, egia da batzutan izatea, kirol mailara pasatuta, ze kirolariak horrezate dute, ez? Egarria sentitzen duzenean, eta gertatu izan zen, lasterketa batean, egarria baldin badukat, berandu da, ez? Berandu izaten da. Normalen, deshidratazio puntu bat egoten dala, nahi du esan horrek, eta hor, barritmoa jetxi, eran beldur gabe, eta ea buelta ematen diozu gorputzai. Eta hor, askotan izaten da, pixaikia da zozenean. Holako kolore hori fosforitoa dagoenean, deshidratatu da zabete. Fosforitoa nire, ez jat pasau inoiz, Ez, nik txixa indut, baina fosforito, eta urrengo izan zen odolarekin. Bai, lasterketetan, zuk ez baduzu eraten ura, eta hori da, baina bai induzula, ziur hori nabaritu duzula, parrandan zoazenean, oso gardena egitea pixa, ez? Claro, zuek ezarete, fijatzen, gu normalen kompetizio egiten dugunez ondokoaren kontra, aber norrutea hori, hor, atatzen danean gardena inungo kolore gabe da, gehiegi hidratatu zarela. Ez da bil hori garbitzen ezer. Likidua, ze koloretako esan arabera, eskatzu iuna bat araten edo. Ez. Kalimotxuakin be? Ez. Horretik nire kuadriako bate bilu. Nire kuadriako baten teoria da, bera beti esaten du, eraten du ardo gorria. Ardo beltza. Segatik, ze txuria ez du eraten. Segatik. Karo, zu pixai jesunean txuri ateatzen da. Eta esatezu, beltzakin zerbait barruan gutxinez geratzen da. Bestearekin auskalo barruan zerbait geratzen da. Da bere teoria hori da. Horren kontra zeingo diozu, baina kontatzen dizu biokolan gaudenean, nolan, klin, da, karo, parriten duzu. Baina... Zeingo zu, ba? Ez, baina hori egia da, txuri iten duzunean da, asko eran duzulako, eta lasterketetan saiatzen gara, hogei ordukoak eta izaten dira, pixa noizean behin egiten duzu. Eta benetan batzutan, ikusten dela oso horia eta hori da gehiegi, deshidratatuta zaudelako. Orduan, eranin behar da, eta jun eraten denbora guztian, eta holan, kolore normal bat ateratzeko. Vale, listo, Zigor. Hemen sartu dut egaluzea, sartu dut bai, tipula erregozi duguna, eta pikillo piper bi tomatiakin hasiko ditut, gero botakotzat bai, ogi birrindua, ogixa, botakotzat irugiarra, hemen egingo duguna, arrautza, eta berakatza. Hemen txea gero, birrintzen dugunean, egaluzean aragisa, ataratzen dira horak suntzak barrukak, honek, komenik entzia, segero, hauan, kesatxean, hori da. Berez, ikuste ditugunean, kentzia bakarrik ez daukagu. Eta hola joango gara, gure bolak osatzen. Oso, ondo. Nik esan dizu, ni arrautza salean nahi, baina gure harakinai, ni juten izan, berak gaur egun haragi bola bakizu denetan iten dituztela, eta zai arrautzak esaten du, bere teoria da, arrautzak lehortu iten duela. Orduan, zer esango idolakoetan, eta bestela, ogi birrindua espadukazu, ero ogi mamia ero espadukazu, ogia lehorra ero nahi duzuena. Batzuk esnetan bustitzen dute, beste batzuk esne gabe, aukera nahi duzuenak, eta esan dakoa, etxekoak beti gozuenak. Etxeko haragi bola modukoak, ez daude. Gure etxean beti izan die pelotitak. Holan deitu izan dio, beti. Guk gero ikasi nuen, haragi bolan izena gero ikasi nuen, gure etxean, zer da jateko pelotitak. Eta saltza, guk gure etxean saltza beti izan da, lan asko ematen zuen zerbera. Tomate saltza. Tomate saltza beti? Beti, haragi bolakin, beti tomate saltza. Neria izan da beti saltza hau espainola ditzen dana, da senarioa, tipula, da... Gure etxean klasiko handiak izan gara, baratza geneukan, tomatea beti zeuden, eta ez zeuden konserba tomate pila bat izaten genuen etxean, orduan tomate saltza gure etxean janda, danetarako. Makarroia, dena zan tomatearekin, dana tomatearekin, eta egia zan, ni oso tomate zaleaz, daiz? Egaluzia, zemat egaluzia jando lehorra tomatearekin.
Gaur ja ikasi du, luzea pixka gutxiago, eta azkenian tomate saltza pixka gainetik bota, baina zenbat jandugun, eta gainera hemen askotan ekartzen ditugunean antzinako liburuak, errezetak eta hor jartzen du. Sartu, egaluzia tomatetan eta eukizutan ordu erdiz, 40 minutuz. Egozi azalorea ordu betez. Geixegia? Lekak jarri uretan eta ordu eta piku baino gutxego ez da bezer. Dena testura gabe jaten zen, eta hori ere, guraso askok umekin egiten dugun akatz bat barazkia jateko garaian. Eskolan zelan guztabi jakeko itxauei? Baina saiatzen gara barazkia beste modu baten sartzen. Trampa egiten purean, saltzatan bota barazki pila bat, hartu eta pisto bilbaina barik gehiago dauka arrautzatik, pistotik, baino pisto pixka dauka, ordan hor, zer da eta gorria eta tomatea bota dio. Eta gero hori luzera, ez da ona. Komeni da, txikitatik, zuen aurrei hartu, apuntatu, Patrizia, eseri lurrean jarri barazkiak, gutxi bere testura holan formakin eta zikintzeko, koskaiteko, nabaritzeko, ez dizuet esaten gordinik ez, pixkat egozita, baina... Holan malguak egon daitxezen testuria bigutxoa egoteko, baina testura ezberdinak, zaporea, jolasteko, dana zikindu imar dute, eta ni horrekin desesperatu egiten izan da, baina egia da hona dala. Osa, sukaldia egunero holan sakonian garbitzu bida, ez? Ero baineran jaten eman numeari. Hori beste aukera, beti izango dugu bainera olako momentuetarako oso aukera hona da. Oso ondo, bainera igual nik bebai bieko segitxuan, hementxe eskua sartu diot. Aragi bolak itxeko bakitzu nietako behintzat, modurik onena. Sardexkakin leike erako jara batekin baina, eskuak hemen sartziak baten dauen gustua. Zerra? Bai, eta hori da, umeak aipatu dituan ondan, olakoak eta umei gustatzen zaie, barazkiak eta prestatzen ditugunean eta sartu itzazu umeak sukaldera, eta beraiek osinatzeko pixkat, eta ikusten badute eta gaina gero, juten da, ama, hau ni prestatu dut, eta bueno, probatuko dute seguru denik, eta beste satisfazio bat emango die, eta holako gauzak asko, hau gustatzen pilo bat. Zikintzia bai, ez da? Horea, pizza nahan eikia, eta gero atzetik jun barzara zu, eta pixkat gehiago landu behar duzu, eta lana, ez dakit lana doblia da nero, ez? Baina, umekin hori pasatzen duzu denbora hori, eta ez dute pantalla baten aurrean. Hori, ez da lana aurrezte, baina politxa da. Eta ez, inbertzioa da. Biteli, hori inbertzio bat. Inbertzio bat iten duzu, zure aurrekin egoten, iten duzu inbertzio bat zure aurrak ikasten jaten, iten duzu inbertzio bat zure aurrak kosinatzen ikasten, eta, gerota sukaldari gehiagokin hitzeiten ari naiz azken aldian, eta gerota gehiago entzuten da, eskoletan, sukaldaritza, esaten da, hasieran oso basikoa, ume txikiei bakarrik izatea jogurra, intxaurrekin da txokolate pinpor bat batzuekin hasi, eta legonean batekin hitz egiten egon, eta arek esaten, bai, eta gero jaudenean, batxen daudenean, hartu, eta hor, esferifikazioak, eta... Esferifikazioa ja geixegi pentsatzen, Kimikakin da, badauka zekusia, sukaldaritza da kimika, orduan, hori lotu alduzu baita ere, beraiek, ez da, kimikan ematen ari direnakin, ez reakzio gertatzen diren sukaldean, eta horretako, Ferran Adrian liburuak eta oso ondau da, eta arek, beste modu bat, eta, horietako bati... Hobeto ulertzeko, bai, ez? Eta arra sartuko zaio sukaldeko arra, eta, beste sukaldari handi bat, ero etxean kozinatzen duen norbait atarako du, ez tala gutxi gaur. Ez tala gutxi. Hementxe, bolatxuak egingo ditugu, lehengo, holan eskuakin, gero irinetik pasa, eta, joango gara, plantxan kozinatzen. Osondo. Eta gero gure saltzakin. Hementxe dauka gure saltza hor, por. Beraz, ia osagai berdinak daramatza bai nahasketak, bai saltzak, azkenean pikio piperrak eta begitxugu, tomatia, tipura erregosia, berakatza, eta hori, horren zapore aukiko dau. Oso ondo. Azkenean egaluzia tomatiakin, baina beste modu bat, Eta saltza Patrik egin duen saltza honek balio du edozein aragi birotako, Barazkienak, aragienak, edozein aragi bola medizuna saltza hau erabili alduzu, berdin, Biteli galdera dauka, beste galdera duzu. Ia bota. Zuk txokota daukazunean, guretzako txokota zuentzako sotina. Bai. Zenbat gauza entzun ditu, ur kontuetaz ari gara, eta askotan, hori nola da, edalontzia alderantziz jarri, eta
erateana sotina kentzeko. Sotina kentzeko nahi bakarrik nakixen, sustua emotia. Baina hori ez da egia. Nahi dut esan? Ai, ez. Nik uste baiet. Edo behintzat bromagatik guk etxian beti itxen Joaten zan, batzutan bai, beste batzutan ez. Ez da joten, hor beti egin izan dana da. Arnaz aguantau? Arnaz aguantetan bazu sotina juni jenda. A ber, edateanak hori, teoria hori dauka, ez? Ez da gizien baden bora zauden, eraten zaude arnazik hartu gabe, eta hori gelditu egiten da. Ez daki, bueno, legunean esatzen duen. Minutu bakoitzeko arnaz hartu gari zer dala, bueno, main minutu datetik gora, edo dinda teoria zaben, putxo bat, garatzen zinela, bueno. Kago la leche. Bueno, orduan arnaza sartzeanak ez du balio, Ez mesez. Saiatu zaitezte beste zerbait egiten, ura buruz bera eraten, buruz bera jartzean hori beste bat entzun izan dunik. Nik bai hori entzun dut lan tonto geratziak. Broma, segon. Bueno, burura odola egotia ez da ona, Hori esaten dute, bueno, ez dakiu. Bueno, egiaz, hainbat eta hainbat teoria daude sotina ero kentzeko, eta bat sustoaren izaten da, nik ez da, esan, noiz zen momentutan ematen diezu sustu bat, badaki ondo, zer gaina, dano dakiu teoria hori, eta dano gaude itxe egiten, norbaitek, atzetek hartuta, bum! Bai, hortan gainera, espero dituzunian, ez dauka graziarik. Ez, hor ez dauka, ez sustorik, ez. Zigor, utzia zu batzuk olako, aragibola batzuk eitzen, zehamen azkenia aukiko ulana, hau birrintzen eta bueltan etorriko gara, bagonegia. Prestatu da itxugunean, hau birrintzen. Salsa birrindu. Hori da. Eta honekin aputxo bako sinatzea. Oso, venga. Egin ditugu batzuk. Bai, eta bera hori egiten ari izan bitartean nik atara dut notizio bat sotinarekin zerek, baina lotuta, ez duzu sinistuko. Eske betorreko jarri. Sustua eman gozta. Ez, bai. Charles Osborne. Charles Osborne, zuek ulertzeko. Estatu batu harra. 1922-tik, 1980 urtera arte, sotina izan zuen jarraian. Bai, zera? Bai, istripu bat nola iten zauen lo? Hala ere, bi aldiz eskondu zan, 8 seme alaba eukizituen, bitartean txak, 8 seme alaba izan zituen. Zata gero nik esatzen az, nire zenaban zurrungakin. Eta txik. Imaginatu aldamenea. Hombre, bigarren, bi aldiz eskontzean nik uste dut hori, ero ezberdinetan ningo zuten lo, geratuko ziren, lan egiteko, noizian behin. Eta, bueno, hau da, hainbat mediku bizitatu zituen, ikerketu zuten, badago, sotin kronikoa badago, iraun aldituela, 48 ordutik, ez da, 2 astetaraino, baina hortik, 48 urte izan, eta batean joni zitzaion. Benetan? Bapatean. Joni zitzaion, eta... Etzan konturatu ze jantzauen egun horretan edo? Baina zu imaginatu, gaizki sentitu bardana pertsona hori, bapatean juten zaionean. Zate oso, ai ama, ze pasau da. Ez? Eta aldamenekoa. Bueno, nik lagun badaukat, egin justo kuadreako, duela 2 urte, hasi zitzaion, eta dauka hori horrek badago daukan izena. Eta hori bai dala, ostra, gogorra, berak esan dago, ikasi behar duzu horrekin bizitzen, eta suposatzen dut gure Charles honek, ikasi zuena bere sotinarekin bizitzen, iskutaketan da jolasteko gaizki, beti jakingo zuten undi zegoen, ero horra arnaza eusten egon gozan, baina gehien bazuk esan duzuna. Ostra, aldamenean, loiten dauenean, aldamenekoa, zu egin altzara hortara, noski? Gauza da, lo, baina gero egunean ziarbe, eguneroko baskatzen zauzela. Bai, ez dakit. Aldameneko egolan zeuze tristia kontabiotzut notizitxera da. Eta pelikula eta parre eta sotinak danan hasita eta... Zinera, Juan. Horre pelikulak etxean ikusi bitxu? Hombre, bai. Zin nora, zin herrira ero zinera, zin. Zego ya gaurko txistea kupua gaztauka dago, Ez da gizu, kontatu gizu. Baina, bueno, gura itxagin jarre bat etxe bat erosi du zin herrian, S-I-N, hor Huescan Pirineoetan, eta beti, broma gure familian nora, eta zein biozu azte gure, zinera goaz. Eta zer ikusi behar duzu, Ez, zin herrira. Egia da, entzuta, esan daulan, zinera goaz. Bai, zin herrira. Eta nun dago zin herria?
Casa Kristo bakizun dauen, ez? Ba, aldamenean. Ez, honiokan beste 2 ordu iten dozuz, eta handik 10 minututara dao zin, eta bidea han bukatzen da. Osa, ara junin behar da. Osa, kasualidades ez tozuan amaitzen. Ez, ara soaz. Ara, junin berzara, bere elizan daukate momia bat, benetako momia bat daukate, eta famatua da, eta... Bueno, famatua bada... Herria famatua da, bai. Ara, bueno, hemen txaukat. Robota, birrintzekoa, eta birrinduko saltza. Ia enazen erretzen, ze saltza bero zauen. Eta gero armoa, saltzakin, jartzia gure bola hauek. Bakizu aurten urtero egiten da... Jarriko duzen? Zuk Koba Life ez duzu zautzen. Koba Life? Publizia dien, gal. Koba Life da, oier, nioko harriako antolatzen du urtero, matienan, nire etxe onduan, dalako festival bat, musika... Nola esango du, niretzako heavyak dira, baina gaur egun metal deitzen diote. Niretzako dira heavyak. Gaina hor, da kontzertu bakarra, nire juten nahi inoiz alabakin daula kontzertu batera, eta hor da toki bakarra ni gaztea naizela. Zer dena da, hemen ulea falta zein jendea, hemen luzea daukatena, holan doazenak, dona tatuaje pila bat, eta aurten nahi zuten zerbait ezberdina, eta nik ogitarteko moduan, Solomoan eta betiko beharrean, bain genuen, aragi bola... Azu, kosinatzera zoiaz? Nik gomendatu nien, nik lagundu nien, baskariak eta hori ematen, da hori, baina aragi bolan bokaten genuen, eta gero koba saltza zen ematen. Ona. Koba saltza da nik armatu nuen, olako gauza... Potentia? Potente bat. Argebiak oitzuta dauz musika potentera, bere? Saporia be? Bateon bat etorri zaten. Nik hau txikitan biberoian sartzen nion olako lauko iaraka da. Ostra. Eta gero negarrez. Negarrez ez da, baina trago hartzen zuten gero, ezpa. Bueno, koba saltza ingo izu nitxorien egun baten, eta olako patata erre batzuekin... Zorako saltza min bat, braba bat edo izango esan bezala? Bai, olako antzeko bat, botan iziola etxean euskan pipermin guztiak, espeletako piperra, botanion dena pikatzen zuen dana, olako Mexikoko pipermin batzuen euskan hortik bueltaka eta zanen. Honek ere bai, eta ikusiko duzue. Eta edizio asko dara matza... Aurten izan da bigarrena, dator urtean irugarrena, pero aurten irugarrena izan da. Bueno, geratzeko etorri da. Aurten 1 kilo etorri da, azgar etorri da, metalero zarrak etorri dira, eta, bueno, eixo zan, etxe onduan dago, eta ondo, ambiente oso polita egiten da, guzti joan eure txaketakin da, baina jente super jatorra, super naturala, eta kriston girua, eta merezi dola. Datorren urtean berriro egingo dute, gerotu da, hartzen dituzten buruko min guztiak hartuta, eta berriro egingo dute, baina, bueno. Gora heavya, gora metala, eta gora aragi bolak, egaluzianak. Honei be bai, pikante saltza bat, pikante puntu bat nahi botza zuemon, honei be bikain geratzen jako, baina, bueno, nabarmenena tomatia izango da. Ze azkenean hor tomatia, bueno, bauka, 500 mililitro saltzan, aragi xaibe bai nazketai bota hotza du koieratxo bat, beraz... Sakona zen modu ikusten duzu? Sakona ondo, ze saltza daraman hontan, guztot, ondo datorri. Ondo datorkigula. Eta hau dara kosinauta dago, egaluzia bezka ez jaku interesatzen oso lehorra egotia. Beraz, hau, segitxuan zerbitzatu dira. Ez da hemen egon bidala beste 20 minutu aragibolak izango bazien bezala. Hau da, jateko prest. Aldozu? Hartukot bat lehorra dagoela edo. Galde hori... Baina lehen esan dizuena, egaluzia tomatearekin etxean guk lehorregi jaten gendu da. Nik aukeran, ali izan da, xamurraldera nahi hau dut. Eta gero egisa da, aurdun aldirako taulan, aldiera arrainak eta olakoak izostu. Ez da bardina, baina, izostuta eta kosinauta egoten bada, beste gauza bada. Hala, zenbat, razioko zenbat jarriko gintu, nolan? Tamaina hontan? 6. Lelengua egon bada, 6 larrei. Larrei? Lehengo platera eta gero 6 olakoa eta postrea, menuan. Razioa izaten bada, nik ez dut esan menuan. Razioa bakarrik, bale, baina bestela. 4, 5, asko jota. Bueno, nik bat jangot eta 5eko razioa utzikotzat zigorrei. Hementxe gure, egaluze, bolak. Tomate eta pikillo saltzarekin. Alegia. Hartuko eta iuntxua dela. Guzi zeina dago arrutik, beraz. Perfecto. Samur, oso hone. Oso goxuak,
Eta ez dieta horren beste atunen zapore hartzen, Ja, geixo da tomatiana, geixo da salda hemen txe, aldozuela horrekin jolastu, ez? Salda iten bazue, egaluzian buruak egin da, holan porru batekin da, esan erixakin, igual geixa baduko da, uniko asko salda jarri dutzat, baina fumet batekin bebai, arrain zapore sakona baukiko zuen. Irugiarra holan ezaion abaitzen, baina oso onak, benetan. Bueno, boin, esotikoa dela jarriko gara, Indiara jungo gara, eta bertatik, barazki pakorak. Goxo. Bueno, esan dakoa, bukatzeko gaur, barazki pakora batzuk egingo ditugu, barazki jalealean errezeta bat, Indiako eundaka errezeta bezala, zan barazki jale pilo bat daude, eta ni barazki hau ekarri ditut, baina, bueno, nik uste dut pakoretan eskura daukazuen edozerekin inalda. Txitxirio irina... Tipulakin ikusitxut jabeti tipula da zenarioakin. Baito. Alberginia, tipula, zenarioa, patata, ziazerba batzuk ere erabiliko ditugu, eta hau dena horrela joango da batuta. Barazkiak makiltxotan moztu eta gopor baten jarriko ditugu. Horra, ospina, espeziak bota, nahasi eta jarraian txitxirio irina gehituko dugu. Pixkanaka urrotza botatzen jungo gara, ore itxaskor bat lortu arte. Ekilore olioa berotzen jarri eta horra atalak botatzen joan eta frigitu ondoren zerbitzatu. Bueno, hemen espezia moduan, kuminoa, piperrautz mina, kurkuma eta gero garam masala ekarri ditut. Martorria ere belarru zeintzu moduan, eta bestea, txitxirio irina txian izango zuero, suposatzen dut ez, eta ero, tipul eta alberginia eta azenarioak. Hauek, hemen bota. Txona. Eta nazten jungo gara pixkanaka. Hemen esate dute kurruskari eratzeko trukoa dela sagardo ospina koiarakada bat. Aha, baitu. Bai, probatu inbar du, zenik egin dituen umaten da, ia da hor, tempurakin moduan, temperaturakin jolastu behar da. Eta temperatura... Hotza badao, zurgatu egiten du hor bere temperatura, baina gero ospinarena sekula entzun gabe neon, eta gaur froga egingo dugu. Ordan, pateta erdiarekin nahiko izango dut, moztuko dut berdin, eta ero ziazerbak barrura. Segoxuak. Hone die pakorak, edo indian sanskritos fafkana. Eta fafkanak nahi dago esan janari frigitua. Beraz, hoixe da. Gainera, Indiako kaletan asko ikusten da street food moduan, baina Pakistanen, Bangladesen, Nepalen eta aldameniko herrialdetan bai bada jaki bat asko jaten dana. Batez be esaten da atzaldetan, txai bero batekin, bakizue eurak tea hartzen da biela da hori bai sakratua dela. Bai. Eta monzoi garaian, hau da euritiak eta egoten dienean, holan goxo-goxo lan txai berotxo bat eta hori bai frigitua da bero da. Txai zer da tea? Txai da tea, handaukien tea, oso espeziatua dana, normalean izaten da te beltza, eta gero, espezia pila bat aukitza ditu. Espezia pila bat. Eta hemen saltza dituzteia horrek prestatutak. Nasketa horiek egin da, Nasketak prestatutak da eginak, baina bai, etxian enseike. Eta horrekin hemen nik uste errezetak egin ditugula. Nik bintzat etxian, egin nauen horako flan batzuk, budin batzuk, txaiakin, kafeakin biharrien, txaiakin, eta oso goxuak geratzen die. Ia behin ekatzaten txorienera. Matxatearekin eta bai izan dituzu batzuk. Txaitearekin ez? Ez dakit ba. Agian bai, padre, baina inbertan zeitotoio ez da ditetortzen. Oso ondo. Eta honek, glutena ezin badozue jan, aproposa diez, txitxirio irina erabiliko dugu. Bai. Beraz, perfecto, normalean txitxirio irina erabiltzen da, ura eta gero espeziak zuk gehitxu itxuzu bezala. Indian gauzela, espeziak bai ala bai. Bai, ero bai. Koiarakada bat, kumino hautza. Oso ondo. Gero, beste koiarakada bat, kurkuma hautza. Ona, barrura. Beste bat, piperrautz mina. Gozoan edo duzue, gozoarekin, hau txikia, koiarakada txikia. Eta garam masala nasketa. Hau ere, beste koiarakada bat gutxi gora. Edo kurria. Hau naziko dugu, eta gatza eta piper beltza ere noski botako dio. Eta ero, ospina, koiarakada bat, irina naziko dugu, eta gero likido botatzen jungo gara, zeunen nahi dugulako itxaskorra antzera botatea. Zehazer bostuak, eskuekin, hau holan bakarrik, bostuta,
hemen, eta gero azkenean da, hemengo, ingo duelako tempurantzeko nasketa bat hemen, eta gero gara, aleak, hemen, blup, botatzen eskuek, gainean, hor teknika esate dute, eskuek golan, blup, bultzen bazai, hola zen kanikakin, batzuk golan botatzen zuten, nik ezak. Han kalietako postuetan eta aukitzen dabe, pakorak eta samosak eta holan, janari frikitxuak zerbetzatzen, hori ikusten baduzu, zelako artia daukien, nik ezakit arte gehiago daukien eurak, edo Bollywoodeko aktoresak eta han ibiltzen dienak, ze horre be. Eta erabiltzen dute, gero egia da hori, ez da benetan. Oliba erabiltzen dutena frigitzeko gero petroleo moduen gasolina bezala balio du. Ni horrez nazartuko, ja, ze hortan, ez da bai da ondixea dauz, baina egisa da, higienea leku askotan ez dala, hola, nabarmenena. Gehiago izaten da, saporia, atxegintasuna, bai, egia da, garbiketa leku batzutan, Indiako postutxo batzutan, ez da hola, baina, egia da horrek, nik bideo bakarrik ikusi ditut eta holan, eta ikusten duzu sartai handi bat holan, sartai beltza eta likidoa gainean dagoena beltza oraindik, eta holan, lodia, esperientzi dune olio bat. Bai, egia da hori da, bideotan eta ikusten dana, gero hame bai dauz postuak urtietan egon dienak, ospetsua dienak, hilara daukienak, eta horra langileak joaten dienak. Hemen esaten da, gasolinaiko jatetxiak, holan, kamioi asko ikusten dituzunak horrekona diela, hanbe bai, langile asko ikusten bai dituzu, leku ona. Zerbait edo izango, ez? Hori da, postu ona. Eta, bai, kontatu. Ez, hemen, zahardoz pina, txitxirio irina, eta gero, ura botatzen jongo nahi zoin pixkat. Eta behar dugulako ore bat, zeinek bildu ingo duen hemen nazten ari garen, barazki guztia hauek, Tempura bat izango basan bezala, ez? Hori da. Eta urrotza erabiliko du hemen, Gaz, nahi izan ezkero, gazarekin ere ura erabila duzu, Gero hemen txinpartak atarako die, beraz ni... Lase, gero ekarriko dut hori honantza, Aputxo bat atzerau. Ekarriko dut honantza. Oso ondo. Ez dakit Bollywoodeko industria ezagute duzun? Ez naiz oso, badakitango sinema, eta ez da, milaka pelikula egiten dituztela urtero, eta hori entzun dauka, baina ez naiz jarraitzaia esan dezagun. Ez. Egia da, euren kulturara oso egokituta dauen industria bada, eta Bollywood hortik datorez. Hollywood eta Bombay iritik. Hor jaixo baitzan, eta da pelikula geixen ekosten ditsunak munduan. 1500 pelikula ekoizte ditu industria honek urtian. Zemat? 1500 urtian? 1500etik gora. Beraz, pentsau, entretenimendua bada, egisa da, herrialdia bebai oso handixa dela, eta bango katerinetan imaginatzot pakorak eta atarako dituztela pila bat. Gu Bombaien egon ginenean, esaten zabien, basauela kale bat, eta hainbeste grabatzen danez, kale bat zauen non zu kafia hartzen zabezen da, extra modua hartzen zotzuen. Eta unibertsitateko lagun batzuk joan ziren da, hartzen dozkuen extra moduan, ez dakit, pelikula baten dako, edo, eta ez da ben sorte. Eta hor zera, maiketako emango dizut asko, jota, ez? Sorbalda, eskerrik asko, eta zuk egin duzuna, kafetegi ordan eserita egon, eta itzegin. Hori da. Eta horako dan, esaten da, dagoela kale bat olan zuzendarixak urbiltzen dienak, zuri extra moduan agertzeko eskatzen. Hori bai, gero 1500 pelikulan artean topau zu agertzen zaren segundua. Hori da. Beste gauza bada. Egongo zara 6 ordu terdi, baina gertuko za segundu bateak. Hori da. Eta gainera, Bollywood ez da bakarrik zinea da, horren gainean dauen kultura, dantza, koreografiak, hori biltzen die ordutan, eta ordutan... Egurra. Egurra. Han ibiltzen die, orduak eta orduak dantza itxen. Koreografiak, pelikulak... gerrikoak eta silborra multzen. Euskaldunak ez dugu hortako, balixo. Pentsa guri deitzen badigute, juteko estramoduan horreiten da silborra multzu bat dizela esate izan. Horregatzi, molestatzen ez duzun tokixan, horre bultu haitzen. Baina, bai, omen da, ez dakit guai da, unik egitza da pelikularik eta ez dutela ikusi, horan bateon bat igual internazionala bilatu dena, baina... Bakizuren oten dien, nik horrek ikusi izan ditut, hegazkina, bidei luzeetan, badaude Bollywoodeko pelikulak. Eta ez dut eukin joiz egia esan tentazio olako, ez dakit, imaginatzen ditut hori oso koloretsuak, musikalak, musika tartean daukatela, eta pila bat, jende hori bebai, industriak pila bat itxen dau, eta ia da gu oso ituta gauzela,
hemen ekoizten den euskal, ez dakit, musikara, pelikuletara, Europan kontsumitzen dana, eta estatu batuetan kontsumitzen dana asko, eta pentsatzen dugu Hollywood dala, munduko zentroa, edo ez dakit Los Angeleseko musikan escena, baina gero jaten zara Asiara, da Japonen ez dakit zein dan Lady Gaga igual. Nordore. Eta jakingo daube, zein dien BTS-eko taldiak, BTS da talde korear bat. Orduan, industria bai, herrialde pila bat adatzen da, eta ez da, mundiala ezaguna dana, beti bakitzu zein dan. Bukolan kanpora da joaten garenean, futbolarixak, tio. Beti! Baina futbola, hemendik kanpo oinari da, baina lehen, ez zan hain beste, nahi du esan, beti esatezu da, nungoa zara, eta Euskal Herrikoa eta Euskal Herrixa da, holan, indiar batek igual esatu, Euskal Herrixa, eta esatu, Atletik, Bilbao, eta holan, bai, ezagutzatzola. Horregaz, bai, Benetan, osea... Zer gauza. Hola xe? Bueno, tamanez, holako gauza gertatzen dira mundu honetan, zeingo diogu ba. Guk indi ezagutzen dugu, pakorengatik euren artean. Bai, eta budagatik, eta... Bueno, bai, guzti hemen, da, holan, eitea pelotatxoa moduan... Teknika injosu? Teknika, atzamarran teknika injosu? Ala nola askatu dute eskutik alza moduan eta burrukan ibili naiz berarekin, baina hemen, hori, geratu behar da kurruskari eta taldetxo hauek geratzen dira helduta beraien artean eta eskuekin jaten dan zerbait da. Eskuekin eta gero normalien egoten da saltza batekin, txutniarekin. Gazigozoa, barazkiekin edaiten dana. Olako marmelada gazigozo bat, edo raitarekin. Raita da olako jogur saltza mentarekin eitzen dana bebai indian. Eta, edo zen saltza goxo-goxokin. Bai. Laguno, guk, ez dugu nahi, hauza baiak, orduan, batzuk frigituko ditut, horretziko ditut, bestatzuk frigitzen jungoa, lantaldeak ere, dastatu ditzan. Eta gero, lehenago inditu danak, eta jateko moduan egongo direna, oiek, dastatzen etorriko gara, saltza gabe gaurko kasuan. Eta honekin, emaiera, mongo dugu gorko saio hori, baina txoan pixat, utzi daztatzen, ez. Eta seme alabai esaten dira, honedie estralurtarrak alienak dira, espaziotik etorri direnak. Bai, forman delestan dugu bolak, baina, bolak baino estralurtarrak. Ez, egia esan, horrelako itxure izan behar dute, eta azkenean dira, barazkiak hor bilduta indiogun ore horrekin, eta, kurruskari, xamurraldera, txitxirioari iniak ematen dio zaporea, baina batez ere bota izkiun espeziak. Eta hemen dira gure, daude, gure barazki pakorak. Bideli? Enez guatzen, hau ezin beroak, eta honek guztetutzak, oine, hori dekutu dana, eta hola ninjak ez ditu jango, ero. Hau, epel daur. Hai. Kurruskari. Zaporetxu. Askin hartu duzu eta indiara jontzara. Ez? Horde mesterako ez. Motorrea. Nik uste dut beste bat diot. Oso goxua benetan. Bai, asko guztagat. Postenaz. Lagunos, ziur zuek, etxean egiten baditu zuek, guztoka dago. Izango dituzuela, errepikatuko dituztela, eta guztoko duzuena txurienera. Horregat izaudete hor. Hori da. Orduan bihar ere, hemen egongo dira. Errepikauko. Ez? Beste biharazetakin. Gaina biharkoak, klasikoak. Bai. Beraz, etorri gurekin, betiko errezetak ospatzera. Hora, ondo izan. Agur.